urte batzuk eta punturi eman ikastaro bat eta esplikatu nien, baina badirudi ez dute ulertu kuadroa, enfokea, profundidade kantoan bat zaiola. Tapa jarri daukazu? Jodas. Hostias, pues está fuera de cuadro esto. Bueno, eta puntu, horrelak ez. Zorionak. Bueno, zer egiten du gaizki, eta puntu, eta zer ez dute ikasi 10 urtetan. Hauek 10 urtetan geroz eta beranduago ekartzen dizkigute gauzak, eta nahi dute geroz eta lehenago. Gaur ekarri eta atzorako nahi. Eta puntutarrek zer ez dakizuten ondo egiten? Nik uste, ez, dene dakigu. Ez dakizute ez esaten. Beti hor proiektuekin gora eta bera, beti okupatuta, baina bueno, nola esan ez, egiten dituzuen proiektu ederrei, duela 10 urte hasita, gaur egun arte, zorte auki ez zuten ikuste, proiektu ederra asko izan dituzutelako eta normala iruditzen zait ez esaten ez jakitea, niri berdina gertatzen zaidalako. Hala ere gauzak ospatzen bakizute, ospatzen ez dena ez da existitzen, beraz, ondo ospatu eta zorionak eta puntu eta musu bat denei. Zer ez dute ikasi eta puntuko, jai honen? Oaintxe esango izut, hasieratik hemen hasi zian eta oain dela urte batzuk juntzian usurbilea zen lan pila zekaten eta ez diate kasu egiten. Daukate mucho morro. Kaixo eta puntuko lagunak, 10 urte ez dira egunero betetzen. Urteak bete eta abentura bizi! Zorionak denoi, baina bi kontu dazkagu. Guk uste dugu 10 urte hauetan gauza batzuk ez dituzutela oso ondo ikasi. Bat, zuen boligrafo korporatiboak egiten. Boligrafoa bai polita, diseinua oso polita, logoa ere oso ondo, baina boligrafoa hartu, hasi idazten eta klak! Segitu buskatzen da. Orduan horretan ikasi behar duzu hemen eredu bat. Eta bigarren akatsa, zuenean egin ditugu bideoak, bilera, grabaketak, denetarikoak. Baina nun daude patata tortillak eta... Bueno, hori ere mejoratzeko dago, Ez bakarri biotak, sabelak ere bete behar dizku dute. Eta punto naino, punto eta koma. Bueno, hemen bizipozati musu bat. Zorionak! Aio! Zer egiten du gaizki eta zer ez dute ikasi 10 urtetan? Baina nik, egia da, ezagutzen zaituztela ja, urte asko diala, eta ezagutzen zaituzte eta puntu gauza txiki bat zanean, 3 pertsonatxo zeudenian, eta guain ja gauza handiago bat zeate. Eta urte hauetan denetan, iruditzen zait ikasi ez dezuen zerbait, dala serioa izaten, eta harreman profesional hotzak mantentzen, zuen bezeroekin, zuen hornitzaileekin. Hori pentsatzen izango ala, zuen gertutasuna denok asko eskertzen dugula, eta horren bilatza biltzatelako, baina hoxe da uste ez dezuena ikasi. Ze bestela gauza asko ikasi duzue, eta denetarikoak egia esan. Eta orduan igual, etortzen zaitena da, beste gauza bat izan daitekela, ez dezuena ikasi dala gauza bat eta bakarra iten. Ez dakizute ez esaten, denari bai esaten dioze. Proiektu txiki, handi, ertain, mundu zabalera begira, herriko zerbait hori bai, zuen balorekin bat egindako proiektuak izan behar du, hori bai. Baina bestelari, ez dizute ez zerri esaten. Hortza bete toki guztietan inurriak izena, pin, toki guztietan hor bat abezinatzen, tiki, bere lan potoloak egiten. Eta nik uste hori dela batez ere zuengan ikusi detena. Hori bai, pozik zuen ondoan hau dena ikusi ahal izateko eta zuekin partekatzeko espazio eta saio ezberdinetan. Eta espero ere beste 10 bat urtez ere asko dira, baina bai. Zuekin, zuen inguruan eta zuen sarean egotea. Osake, zorionak eta ongi ospatu. Kopetera jo nago.
Hilabetero berdina egiten diate. Berdina. Fakturak bidali, mugimendua bankuetzeko mugimenduak bidali, baina beti zerbait faltatzen da. Ez dira zute bidali faktura hau, ez dira zute bidali ordenagiri hau, beti, 9 urte horrela. Nahikoa da, mesedez, nahikoa da. Korden. Eta gainera uste dute gauza hauekin, barregarria dela, ez da barregarria, zetso lakrieti. Bi zara ustar kendu izkiguzue, segurunez urren urtetan gehiago kenduko izkiguzue, orduan, irutzen zaigo aizaztela kooperatibismoa eraldaketa, gure herria erabat ustutzen, zuen honeako, eta hoixetzegu bate ondo irutzen. Eta azken 10 urtetan ez dezue ikasi bideoak gaizki iten. Bestiai uste iguzue belarra azpin. Ikasi behar dezue gauza pixkat, hola abino eta itxusio iten, bestiok gure bideoak pixkat luzitzeko. Zorion txat. Hemen txegaude Andonirekin eta zer esaten digun, eta puntuk zer egiten duen gaizki. Kaixo Andoni, zer modu zaude? Kaixo, zer modu, eta puntutarrak. Gu hemen txe, baina buena pasan eta, eizu, ze egiten dute gaizki eta puntutarrek eta zer ez dute ikasi? Gaizki izango nuke... 10 urtetan zer ez dute ikasi? Gaizki baina oso gaizkita zuela da, eta inguruan dauzkazuen txoropito guzti horiek kasoin eta danai baiezkoa ematea. Eta ez zuen ikasi azkeneko 10 urte hauetan, ez hasieratik eta ez baina arte da, zerbaiti ez ezkoa ematia, eta zerbait ere zentzu pixatekin itia. Dos nago, Andoni, eskerrik asko! Ale, aiao! Eta beste 10 urte, eta punto! Eta punto 10 urte! 10 urte!